Ni Arantzi Bigoraz naz. Ni Maitan Esarrano naz. Ni Garazi González eta 1980koak gala. Eta, aukeratu dugu leku hau, guk ez genuen ezagutzen, baina etorten ginelako, lehenko jantoki txikira, ume txikieri baskari emoten laguntzera. Hau lehen zan guretzako hau zan patio txikia, eta beste erdia izen zan teknologia dela. Hori da, eta hemen pasatzen genuen zen ordu asko, ikastolako ordu asko, eta ondo. Eta hori daudana superraro. Gure txoko garrantzitzu ikastolan bezien eskilarak. Kanpoko eskilarak, zauen mimosa bat ganeran eskine baten, urtetan ginen danok hori, ze botaten zeuen kristolako koloreare, beha pasetan ginen jolastordo pilo batan. Mea joan bar ginen korrikan, ze besterak entzun dozko leko. Zan baskalduan nahi, nari joateko hartzen eskilarak, eta hor baiten genduen Spice Girls, eta lakoan. Koreografia asko. Egoten zara neska bat. Nauzia ba. Bai. Iten dozkun espektakuloa neska batek guri. Bai. Eta jarten ginen danok eskilaretan, eta berak Begituten, bai. espektakuloa zara jesikita izu musikita. Eta baten ginen. Gero ginen pilo jateko liburutegira. Jaten ginen pilo liburutegira. Seginen oso langilea, eta ikasten gendun asko. Eta aurrera jaten ginen liburutegira. Aurreratzen lanak eta hori. Jolastor duten baskalduta gero aurreratzen zen lanak liburutegien. Ez dozko inan botaten, zara taiterarren baian. Edo Arantzako pidan duzte zen niri lanak. Hore da, eta ordu asko pila bertan goten ginen, eta bertan gainera gero egiten ginen, kanpo ekintzetako bat txistura, joaten ginen dano batera bai, Eta bertan ostiralero joaten ginen goratzen az, eta liburutegi horretan egoten ginen ordu pila bai, ostiralero, txistura, Eta gube bai aukiten ginen, bertsolaritza sartute euskera klase moduen. Ez dakite gero jarraitu zabien urtetan zehar, baina lopategigaz joaten ginen gero Bizkaiko txapelketetara eta idatzia, egiten zan hamen idatzizkoa, eta torte zan kanpaitik jentea. Eta gero Bermeora. Bai, Bermeora joan ginen, bai. Gero izan Euskal Elkartea, ingendun irratia. Hau da zai irratiara? Emititzen zara jola sorduetan, un show total. Tizana. Ze tiza? Tiza? Ez hori. Baina ez que ezin direz konteo. Ama! Cositas que pasan. Ez ban dira rapedostien baten. Pinten andereñoan... Aurkieskia. Tiza. Tiza... Eta gero ni horrolan. Tizakin. Eta danak isilik, eta monitzen buelta, eta gonzan andereñoan iretzen. Santiza. Gero, baina ez da bihurrikeria. Egon zin andereño batzu behiziera pizkat despistadas. Eta akordara sagatu zara andereño bat klasean, berantijuek topetan. Eta zeu zela topetan berantijuek, eta nonok hartu gutxe zela berantijuek. Vuelta ikastola. Buelta era buelta. Bai. Eta dago baten, klaseko batek esaten dut zen. X. Ez dire izango buruen deko zuzen antijuek. Horrek ziren. Lapurtu dut zen antijuek. Zerrengo dugu bro eta margaren urtean espantzeko? Bueno, gelakide batzuk behintzat aldoguna, etorriko gara ikastolara, baskarira, eta kontaktu horiek, galdu guzun kontaktu horiek edo berriz berreskuratzera, eta zeinen, giro, ikastolako giro horretaz hartzera berriro, ez? Eta oroitzapen ezberdinak gogoratzen, eta aldoguna, ez? Bai, nik ematen. Eta bai. Bueno, baina albau poteora joan gonaz. Bai, azken egin dugu WhatsApp talde bat, gauzela 80-koak, da bintzat espadan ezin dana joan baskarire, kontzutan duzu zurretan. Azkena etorten badire aspaldi ikusi ez dugu zunak izan kanporik. Bai, berriro elkartzeko eta hori itzapen ez gogoratzeko eta... Euskara bizi